Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Aitaren etxea eraiki nahi dugu. Baina zer da etxe bat amaren zurik gabe? Amaren sua ere euki behar dugu etxe horretan. Hizkuntza mintzaera da, egia da, hizkuntza da kode linguistikoa, baina hizkuntza are eta gehiago ere bada. Hizkuntza da pentsamendua, kosmogonia, idiosinkrasia, gogoa, izaera. Burujabetasuna neurtzen da arlo askotan, neurtzen da eremu politikoan, eremu soziolinguistikoan eta eremu identitarioan ere bai. Eta horretarako ezinbestekoa da hizkuntza. Gaurkoan egin nahi dugu diagnosi bat eta ondoren azaldu nahi dugu zein den Euskal Herria Bilduren proposamena hizkuntza normalizaziorako. Eta horretarako bi pertsona gaude hemen, Iratxe Ibarra, guk proposatzen dugun pertsona hizkuntza normalizaziorako departamenturako, eta nineu Laura Mintegi. Zein da diagnosia, beraz? Diagnosiak esaten digu hizkuntza ez dagoela ondo. Bestelakorik sinistarazi nahi badigute ere. Eta horretarako badaude neurgailu batzuk. Horietariko bat da UNESCO, beste bat da zeigarren kale erabilera neurtzeko, eta bosgarren inkesta soziolinguistikoa. Eta guztiak bat datoz esatean zerbait aurreratu dela, baina ez nahikoa dela, eta badagoela prozesuaren gelditze bat. Ikus ditzagun datuak banan-banan, esate baterako. UNESCO esaten du, hizkuntzaren erabilera baldin bada 1/23tik beherakoa, kasu horretan hizkuntza arriskuan dagoela. Eta guk dauzkagun datuen arabera, kale erabilera da 1/13-14tik beherakoa. Hau da, arrisku mailatik beherago dago erdira be ez da heltzen kopurua. Bestalde batetik egia da, azkenengo 20 urteetan, 5 puntu gora egin dela euskaldunen kopuruan. Baina ikusi dugun moduan, naiz eta pertsona gehiago egon euskeraz egiten dutenak, gero pertsona horiek erabili ez dute erabiltzen kalean. Beraz, ez da aurrera egin arlo horretan. Zer egin honen aurrean? Honen aurrean guk proposatzen duguna da politika linguistiko berri bat. Kanpotik inorez da etorriko konpontzera gure egoera. Bertatik bertara konpondu beharko dugu. Guk diseinatu behar dugu politika hori, eta lanabez politiko eta juridiko nahikoak izan erabakiak hartu ahal izateko. Aurrera ez egitea, atzera egitea da. Hizkuntza normalizazioa aldarrikatu egiten dugu hain zuzen ere normala izatea nahi dugulako. Peioren egia ematen du, hau da, Euskal Herrian euskaraz egin, peioren egia esaten dudan moduan. Baina egia da normaltasuna falta zaiola hizkuntzari hainbat eremutan. Eremu politikoan, juridikoan eta soziolinguistikoan. Hau da, politikoki ez da apostu serioa egin, legalki ez dago babestuta eta egunerokotasunean ez dago bermatuta. Beraz, zeintzu diren gure proposamenak. 5 aipatuko ditut. 5 proposamen hizkuntza politiko berriaren oinarriak ezartzeko. Lehenik eta behin, burujabeak izan hizkuntzaren gainean erabakiak hartzeko. Kanpo esku hartzerik gabe. Bigarrenik, hizkuntzari eman dagokion estatus juridikoa. Hirugarrenez, baliabide ekonomiko eta pertsonalak. Hau da, David Kristalek behin eta berriz aipatzen dituen baldintzak. Laugarrenik, behetik gorako eta goitik beherako bultzada eman. Hau da, hizkuntza ez da salbatuko dekretuz, bakarrik,
eta ez da salbatuko bakarrik militantzia utzez. Bi mugimenduak batu behar dira, elkartu behar dira, hain zuzen ere aurrera egiteko. Eta laugarrenik, gune intensiboak sortu behar dira. Ez bakarrik udalerri euskaldunetan, baita ere hiributu eta hiriburuetan eta eskualde buruetan. Honaino beraz, diagnosia eta proposamena, eta geroago emango diot hitza Iratxe Ibarrari, berak aletzeko, garatzeko, politika berria, estrategia, neurriak eta konpromisuak. Bai, egun ondanoi. Azteko gure programa honetarako aukeratu dugun izenburuaren barri emango dizuet, bertsolari handi baten bertso bateko zatitxo bat da. Izaite bat ez daike ezur utzez osa, herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Laulerrotan ezin da argiago esan, alperri daukagu gorputz bat barruan bizi mantenduko duen bihotzik barik. Bi estatu handiren hegemoniapean, euskarak menpeko estatus juridikoa dauka. Alde batetik Frantziak ez ditu euskaldunen hizkuntza eskubideak aitortzen, eta bestetik Espainiak naiz eta eskubide batzuk aitortu, nagusitasuna ezartzen du, espainiararen nagusitasuna ezartzen du. Horrez gainera, euskara ez da hizkuntza ofiziala Euskal Herri osoan, zati batzutan bakarrik. Euskararen gizarte erakundeek, euskal zaleek eta instituzioek ere ba lanpilua egin dute urteetan zehar, baina esan daiteke orain arteko politikak ez direla nahikoa izan, oraindik lanpilua daukagu egiteko. Eta azken hamarkadetako hizkuntza politikarekin ba ez da normalizatuko euskara. Beraz, hizkuntza politika berria, Laurak esan duen moduan, hizkuntza politika berria eta ausartagoa behar dugu, lehentasunezkoa eta burujabea. Eta batez ere euskarari estatus juridiko egokia ematea ezinbestekoa da. Euskara berezkoa eta normalizatu beharrekoa, lehentasunezkoa, ofiziala eta jakin beharrekoa izan dadin. Laurak ere lehen aipatu ditu oinarri batzuk, eta bueno, nik pixkat ba laburtu egingo ditut, guk garrantzitsuenak aukeratu ditugu, eta bueno, baldintza politiko, juridiko, sozial, ekonomiko eta kulturalak lortzeko, euskarak biziko bada, ba, bost oinarri izango ditugu gure hizkuntza politika berri honetan. Hoietatik garrantzitsuenak hartuta, Laurak esan baititu bostak, bat izango litzateke kanpo eskuartzerik gabeko hizkuntza politika burujabea bideratzea. Gaur egun dauden oztopoak eta debekuak gainditzeko eta politika eragingarri bat egiteko. Eta beste izango litzateke, lehen esan dudan bezala, euskarari estatus juridiko egokia ematea. Ofizialtasun nahikoa eta egokia izan dezan. Eta esan dudan bezala, berezko hizkuntza eta normalizatu beharrekoa da, hizkuntza ofiziala, lehentasunezkoa eta jakin beharrekoa izan dadin. Oinarri hauek aurrera eramateko ba estrategia batzuk diseinatu ditugu, eta adibidez bat izango litzateke euskal hiztunon komunitatea normalizatzeko adostasun soziala eta politikoa lortzea, lehen aipatutako oinarriok kontuan izan da. Beste estrategia bat izango litzateke euskararen normalizaziorako plan estrategiko berria diseinatzea eta aurrera eramatea. Beti ere, erakunde publikoekin eta euskararen gizarte erakundeekin elkarlanean. Eta hirugarren oinarria izango litzateke euskararen legedi eta arkitektura juridiko berria garatzea. Lehen esan dudan bezala euskararen berezkotasuna, ofizialtasuna, lehentasunezko izaera, ezagutzaren unibertsaltasuna eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Hau guzti aurrera eramateko neurri batzuk proposatu ditugu eta orain ba pixka laburbilduta edo hiru multzotan esango ditut, hiru multzo handitan sartu ditugu neurriok. Lehenengo neurria izango litzateko, lehenengo multzoa, hiztun berriak lortzea eta euskara unibertsalizatzea. Azken baten, ba Laurak esan ditu datuak, ez? Erabileraren datuak oso bajuak dira, baina ezagutza bera ere ez da oso handia. Orduan, erabilera horrek gora egin dezan, ezagutza ere handiagoa izan behar da. Orain dena baino handiagoa izan behar da. Hiztun berriak lortu behar ditugu euskararentzat. Horretarako, azpineurri bi aipatuko ditut, bata euskara jakitea bermatu behar du hezkuntza sistemak,
eta horretarako oraingo ereduen sistema gainditu eta murgiltze eredu bakar batean sartu behar gara. Eta beste, helduen euskalduntza alfabetatze sektorearen finantzazio iraunkorra bermatu, euskara doakoa izatea, beti ere baldintza batzuen barruan, baina doakotasun hori bermatu, eta sektoreko agente guztien arteko osagarritasuna sendotu. Bigarren multzoa izango litzateke, hiztun hauei euskara erabiltzeko aukerak ematea. Hiztun berriak sortzea gauza bat da, baina gero kalean erabili egin behar dute, eta horretarako batzuetan gogoaz aparte beste baldintza batzuk ere eman behar izaten dira. Eta orduan hori errazteko beste neurri batzuk aipatuko ditugu. Alde batetik, herritar guztien hizkuntza eskubidea bermatu eta horretarako administrazio osoan euskara lan eta zerbitzu hizkuntza izatea. Beste bat, euskararen arnazguneak bultzatu eta indartu. Zeintzu dira arnazguneak? Ba, udalerri euskaldunak edo espazio sozial euskaldunak. Azken baten horiek dira gaur egun euskararen birikak. Horiek indartu behar ditugu, zaindu, babestu, hizkuntza ekologia praktikara eraman. Beste azpi neurri bat, euskarazko komunikazio esparruaren iraunkortasuna sustatu eta eraldaketan lagundu. Eta multzo honetako azkena, lan mundua, merkataritza eta berrikuntza sistema euskaldundu. Hau guztia lortu ezkero, errazagoa izango da euskaraz bizitzea. Eta hirugarren multzoa, herritarren motivazioa indartzea. Azken baten, euskaraz jakitea gauza bada, erabili ahal izatea beste bat, eta erabiltzea beste bat. Orduan, erabiltzeko, ba, euskaldun izateko kontzientzia, euskaraz bizitzeko nahia eta herrigogoa elikatu behar ditugu. Hoiek izan dira neurriak, eta gero, bueno, ba, amaitzen joateko, ondo dago Euskal Herria Bilduk, ba, kanpora begirako programa bat egitea, baina barrurako ere, ba, erabaki dugu neurri batzuk hartu behar ditugula, eredugarri izan behar dugula, eta geugandik hasita konpromiso batzuk hartuko ditugu hizkuntzaren inguruan. Euskal Herria Bilduren legebiltzarkide guztiak euskaldunak izango dira, batetik. Bestetik, Euskal Herria Bilduk gobernurik osatu ezkero, kontseilari guztiak euskaldunak izango dira. Euskal Herria Bilduren legebiltzarkide eta kargu publikoen lehentasunezko hizkuntza euskara izango da. Eta agerpen publikoetarako zein komunikazioetarako kuota sistema bat ezarriko da. Agerpen publikoak eta komunikazioak eskualdei begirakoak direnean, orokorrak ez direnean, eskualdeetan izango direnean, eskualdeko euskaldun kopuruaren araberako bereizketak egingo dira, kuota jarriko dira. Eta Euskal Herria Bilduren lan hizkuntza euskara izango da. Horixe da guztia, eskerrik asko.